150 kilometro edo agian gutxiago, hor bertan daukagulako Gaskoilera, eta guretako egun berezia da baita Frank hemen dagoelako, eta gertutasun osoz baiezko eman zigulako, eta horregatik plazer bada. Bera aurkezpena berandu egingo dut, baina jakizue ekitaldi kulturala normalean ostegunetan izaten da, baina aste honetan ostiralean izango da. Etzi, egingo dugu kontzertu pedagogiko moduko bat, eta gonbidatzen zaituztet etortzera, 7:00 izango da, hemen Euskararen etxean. Eta besterik gabe, gaurkoan Frank Dolosor etorriko da, Itzain Amintzoko saionetara, triboren berbaken ikusi zitudan hitz egiten, eta esan genuen hau gonbidatu behar dugu. Eta sorpresa asko eman dizkigu, eta segurenik zuei ere sorpresa emango dizkizue, poliglota dela, oso langilea dela, hainbat lanetan egiten duela dokumental lanak eta Gernika Bataioia, eta Senpereko hizkuntza ondarea, herri ondarea, erregintza, hango Txipitxapa herri aldizkarian ere, lanean ibiltzen zara, eta bar. Eta, betiko gidoia pixkate apurtzearren, hasieran aurkezpentxo bat egingo digu, PowerPoint baten bitartez, ondoren bideo bat jarriko digu, berak egindako dokumental batetatik abiatuta. Hirugarren partea izango da, galdera batzuk egingo dizkiogu Gaskoilaren inguruan, eta bukatzeko, ordu erdi edo, demora baten diguna, ikastarotxo bat egingo dugu Gaskoilera ikasteko, eta bera joan barbagar, edo akizera edo, Gaskoilera zitz egiteko, edo Frankekin berarekin Gaskoilera zitz egiteko. Eta bukatzeko, Ikerrek pasatuko ditu galdetegi batzuk, Euskararen etxeko egitaragoak eta programazioa jakin ego duzue, beraz, improvisori gabe idatzi jarri zuen datuak, eta hilabetero jasuko duzue boletina. Besterik gabe, Frank, zure ditz. Mila esker, gobidatzeagatik lehenik. Nik Euskara Batuan egingo dut gaur, baina senbertatan naizenez, noizean behin ateako zaizkit hango hitzak ere, baina gaur hizkuntzekin jolas egiten dugu. Hizkuntzak ez baitira mugak, zubiak baizik, eta Gaskoilarekin ere hori ikusiko dugu, eskerrak zuei onaino etortzeagatik, eta esker beroenak bereziki lagun mazo, beste izen eta larrako deki horitan ere baititut, eta garron ere etorri baitira. Zer lotuna dudan nik Gaskoilarekin, batetik txikiak ginelarik amak Baiona irratien zuten zuen, frantsesez, euskaraz zuzen bat saio, eta goizero gizon batek, Hendrik, Lazeuk, kronika batek itzen zuen arek Gaskoiez, eta orduan, ez genuen ezagutzen hizkuntza hori, baina zerbait ulertzen genuen, eta misterioaren hizkuntza bezala zen. Gero, lotura asko izan dugu landetako lurraldearekin lehengusuak ditugulako, aitaren partetik eta amaren partetik, eta han gure lehengusuak ezkondu dira Gaskoi hiztunekin, ez duten baitezera Gaskoiez hitz egiten, baina beren frantsesa kutsatua zen erabat, eta zergatik kutsatua, berez Gaskoiak zirelako. Eta beti, frantsesez ari gara, hizkuntza amankomuna delako, baina beti aipatzen zuten, guk esaten dugunean, bonsoir, gauan, baina guze, alixatzekin beste berezitasun bat edo beste gauza bat sentitzen zela, eta hori guk ulertzen genuen, zer guk gauza bera genuen, Senperen euskararekin, etxean, familian, etxean matxi burasuen, burasuekin euskarazarekin elako beti, eta gero sentitzen genuen zerbait berezi ez, euskaldun zahargarrilarik, horrekin olako atxikimendua, beraz, erraz ulertzen genean, lehen guztuei esaten zutena. Gaur, gauza asko aipatuko dugu, iruzatitan egingo dugu, sarreratxo bat, gero pelikula bat, eta ondotik interaktibitasun pixka bat egiten dugu ere, baten galderarik izango balu, dena den hasieratik argi utzi nahi dut, Gaskoian nik ez dakita ditua naizenez, baina historialaria naiz, hizkuntzalaria ere ez, kazetaria naiz, eta orduan hori argituko dizuet albezain ongi, baina galdera guzia behar bada ezin izango diet erantzun. Hori ikusten duzue Gaskoia, ongi etorri denei, eta nixat, agur, lagenduz, atuz. Entzunen dugu gauza gehiago. Eta berehala, hemen daukat
mapa bat, hitz egiten dugularik Gaskoiari buruz, berez Gaskoia sartzen da Okzitanieran. Eta Okzitaniera hitz egiten da lurralde oso horretan, eguraldia ez dizuetik egingo, Aronez bururi utziko zeot, baina hori tokatzen zaita, mapa baten aurrean hitz egitea, eta ikusten duzuen, Okzitanierak hartzen duela Frantziako estatuaren hegoalde osoa, Ipar Katalunia, Perpina eta Ipar Euskal Herria izan ezik. Frantzia hegoaldea, Italiako zenbat bailara, Monako ere bai, eta hemen, Espainiako estatuan, Katalunia iparraldean, Aran ibarra. Eta bertan, ofiziala dago, berez hiru hizkuntza ofiziala daude, gaztelania, katalana, eta bertako hizkuntza aranera. Kontua da, hiztun oso gutxi direla, eta bertan egiten dien gauzak, baliagarriak direla beste eremuentzako, baina baliabide guztiak dituzte. Eta Okzitaniera zatitzen da, gure euskara bezala, euskalki desberdinak ditugu, batua eta ulertzeko, eta horiek zatitzen dira horietan. Eta Gaskoiera, hori da gehien gaur interesatzen zaiguna, hiruki edo zati horretan hitz egiten da, beraz, askotan hemen aipatzen delarik aranera da, baina berez Gaskoian sartzen da, Gaskoiaren berezitasun guzi-guziak, edo gehien txuenak dituelako, hemen Bordele, Paue, Tolosaraino, Okzitaniako Tolosaraino pasatzen dagoela, eta hemen, gero, erakutsiko dizuet, ze gertatzen den oso interesgarria delako. Eta Okzitaniako Tolosara joaten garelarik, Frantziako laugarren hiri handiena da, Toulouse, deitzen dugu guk frantsesez, eta bere izena Toulouse ere bai. Hemen, Gipuzkoan ez gaude, Toulouse idatzia da Okzitanieraz, horrela hauskatzen baita. Geroago, ariketatxo bat eginen dugu, eta ikusiko dugu, U hauskatzen dela, eta bukaeran, A hori erortzen dela, eta ikusiko duzuen, Ipar Euskal Herrian, zenbait egiren izenak askotan iruditzen zaizkigu frantsestuak direla, ez? Muga pasata berehala, Urruñ daukagu, berez Urruña da, Nafarroa berean eleta dugu, elet, A hori erortzen da, bidart bukatzen da, eta hori ez da frantsesa da Gaskoiaren eraginez azken bokali erortzen da. Eta orduan, eleta bukatu da, elet. Bidart eta Urruña, gure Urruñaz, Urruñik gelditu da. Hau, Pauen hartu dugu, eta Pauetik erakusten digute Tolosara, Toulousera joateko, hemen badugu Norlanz, eta gaur zenbait informazio asko eman beharrean, zenbait helburua da, zenbait pista ematea, eta ulertzea pixkanaka, gaur ez dugu Gaskoi osoa Okzitaniera ikasiko eta menperatuko, baina zenbait giltza bai ikusteko, hemen adibidez, zergatik daude bia Morlasen, N hori ahula zelako, eta segurazki Morlanaz edo Morlan, eta lan hori landak direla, gehiago ikusten da, zenbait abizenetan ontaz daude HONTAAS, eta segurazki hori hor bat zegoen N bat ontanaz, eta H dagoenean Gaskoiez, gure beste hizkuntzetan F litzateke, frantsesezko F edo gaztelaniazkoa, eta horrela litzateke fontanaz, fuente gaztelaniaz, eta fonten frantsesez. Eta horrela, lortzen dugu pixka bat abikoitza delarik hor N bat zegoen, H bat balima da, gaztelaniazko H, hijo, hil, eta horako gauzak, antzekotasunak dauden, edo edo frantsesezko F hori. Hemen Busquets, frantsesez eman dute bakarrik, baina horrela ere idatziko litzateke, eta abizen hori badago ere hemen, Busquets, uste dute Basauriko alkatea, Andoni Busquets, edo dela zenbait urte horrela deitzen zela, zuten den abizena da ere egitelegian, eta bihotz historikoa edo aldezahara kor historiko. Hortxe, beraz hau, hartutako argazkia. Eta landetan ibiltzen garelarik, esan dizuet lehen gubetik gustora ibiltzen garela,
orain gero eta gehiago, eta eskerrak ze gaskoia ez da, behar bada askotan entzuten, baina gero eta gehiago ikusten da. Eta hori gu bezalako entzat ere, hona da, paisa linguistikoa bi hizkuntzetan delarik, guk betiranik zentzur demaren deitu diogu, baina beren hizkuntzean, zentzur demaren, hau lurralde bat da, landetakoa, eta hemen, komun de Gascogne. Eta holako zenbait adibide daude gero eta gehiago, handik hurbil hauxe ere ikusten dugu, komun de Gascogne berriro, eta hau da, lehen komentatu dizuet, Gaskoiera dagoela Aranibarrean, Pauen, Bordelen, hainbat tokitan landetan, eta hau Baionan hartutako argazkia da, hor ikusten duzuen, frantsesduna eta euskalduna izateaz gain, Baiona Gaskoiera dela. Eta hau da, adibide hoberena, hospital, Lizet, Zantrebili Iribarnea, Kordebil. Eta bilekin, gure diputatu adibidez Baionan, Colette Capdevielle izena, Cap de Ville, Cap burua, Ville hiria, euskalduna izango baliz, Ortesekoa da bere familia, hiriburu litzateke, Cap de Ville, hiriburu. Eta horrela, ibiliko gara hizkuntza batetik bestera. Nahiko ozen hitz egiten dut, atzean eta entzuten duzuen, bai? Volumena jaisten den alean atxaskua eta goratuko nuke bestera. Angelun ere, Lapurdiko bigarren hirian, itsasora ondartzetara joan nahi bat duzuen, La Magran, Cordebil, Meiritat, Posta, eta Baionara itzuliko gara, bada ara joan direnek, Baiona txipia edo Baiona txikia ezagutuko dute, Petit Baion, Gaztelu berria deituko genioke Lucas Bernau, eta gure kampusa, Universitat de Langi. Eta hor ikusten duzu ere, ez dakit ongi ikusten den, eta hor ikusten duzu ere, Gaskoiera hitz egiten ari garela, baina antzekotasunak daudela gaztelaniarekin, baina katalanarekin ere bai, eta nik beti adibide bera ematen dut, guk Baionan medikuari Metz, Lu Metz, esaten dugu. Eta Metz itzori, joaten da Baionatik, Bordeleraino, Italiaraino, eta ez bakarrik Occitania hegoalderaino, baizik eta Alacanteraino, bertan ere katalanez hitz egiten delako, Murziako zati txiki batean ere, eta hitz bera erabiltzen da lurralde guzti horietan, Carrer de Lumetz, ikus ezakezue, Alacante edo Eltzeko hainbat tokitan, eta hau, Angelun ikusitakoa, komun publiko baten ikusitakoa, benen interesgarria, Aquest Comuns, que sont netejats et desinfectats, hauzegi dekala utilizazion. Zaila, batetik bestera trasatzea, luz maina txendezat detetzantz, keleben ez da akompainantz, ten maximum d'utilizazion 15 minuts. Hor ikusten da garbi, gaztelaniarekin ere, antzekotasun handia duela. Gaskoiak beraz, badu bere garrantzia noski, eta gaurko helburuetako bat da erakustea Gaskoia ez dela bakarrik gure lehen auzokideen hizkuntza, baizik eta Euskal Herriko laugarrena, euskara, gaztelania eta frantsesaren ondotik ere Gaskoiak baduela tokia beraz Ipar Euskal Herriko, iparraldeko zainbat herritan, eta gainera 400 urtez izan zen hizkuntza ofiziala, 1100 eta 1950etik, eta 1500 eta 1950 arte, agintarien, merkatarien eta komunikazio hizkuntza izan zen. Baionan badaukagu liburu berezi bat, artxibategi bat, Libro des Etablissements, bertan daude 550 testu, eta horietatik 187 gaskoiez idatziak dira. Gutxi batzuk frantsesez, 24 latinez, bakarra gaztelaniaz, eta bat pera ere ez dago, ez euskaraz eta ez ingelesez. Beste adibide bat ere, Frantziako katedrala guztietan latina erabiltzen da, hango idatzietan, Baionakoan idazkiak gaskoiez dira. Eta Bidaxunen,
Baiona ondoan, gaur ere gaskoiez hitz egiten dute, printzerria izan zen bere garaian, 16. mendeko bukaeratik Frantziako iraultza arte, eta gaur egun, toki handia du oraindik gaskoiak, ez da egunero hitz egiten, eta galtzorian da, eta segurazki, galtzori txarrez ikusiko dugu desagertzen, baina abizenetan ala ere bizirik dago. Eta hemen egin dut, abizen zerrenda bat loturak ikusteko guk etxegarai azkenean bakoitzak izendatzen du ikusten duena bere hizkuntzarekin, eta gu euskaldunak garelarik mendiburun deituko diogu etxe horri, mendiaren kaskoan delako mendiburun, eta horiek, gaskoiek deituko dute Dupuy, hau da Dupuy edo Dupuy badaudo, mota asko hau idazteko, hau da landetan gehien edatua den abizena, eta hau da mendia, latinetik podion, beraz gainean, eta guk mendiburuan ikusten duguna, haiek, gainean ikusten dute. Landa, lalan, ontaz lehen aipatu dut iturria, guk arizpe dugularik haiek dukazu, hau aritza delako, gu pilotari bat orain bat itxea dukazu, eta euskaraz ari dena, eta pixka bat, beste pista bat ere hemen ez dut eman, baina badugu Michel Campdesuz, ez dakite gogoratzen duzuen, duela zenbait urte, nazioarteko diru funtsaren burua izan zen, Baionarra da, Michel Campdesuz, eta euskalduna izango baliz, landaroien. Campdesuz. Lehen ez dut galdetu, hemen, euskaraz ari gara, baina gaztelania ere badakigu denek, nik uste, baina frantsesa dakienik ere badago, ulertu behintzat, eta katalana gara, noizan behin zorionez baditugu katalanezko ikastaldi trinkoak zehar biste bidatzen diguten Bartzelonatik, eta bapatean ahots asko entzun behar izaten dugu katalanez, eta hortan ere zubiak egiten, eta batean ikasten dena edo ikusten dena, gero ere balio dut. Hemen zenbait adibide ditugu, nahasketak ere baditugu, Justin Larre bat olerkaria Baionan. Larre bat, zer da? Erdi euskaraz, beste erdia gaskoiez. Larre, larrea, eta bat ibarra. Eta batzen dugu ere, Nafarroa bereko herri honetan, lanta bat, landibarre. Orduan guk ibarre deitzen duguna, haiek bat. Osta bat daran bezala, ibarra. Beraz olako gauza kuriosoak. Eta segitzeko aria galdu gabe, gaskoia beraz